Ez, danak. Danak, hori ba. A ber, itxaron. A ber, faltala... Ez lau toki badare. Lau badaude, baina, bueno, baina zuk segiko zu hemen, Marijo, edo juningo zea. Bueno, babitxu, ni horbetik arkeztu, eskerrak emon, eta Ez, baina badauzkagu tokiak. Beste aukera dago. Danotza da, tokia. Dano, baina estutu ingo geha. Zigatik lasai. Ales beti. Estutzeko prez. Kerin ez baita. Tu puedes. Ezin dugu estutu baina. Tu puedes. Miramendu gabe. Esker, etortzagatik. Zuei eskerrak emoti etortzia gaitxik eta baitxa zuei bebai alako proiektu polit eta kurioso baten berri emotera hurbiltzia gaitxik. Nik bakarrik hemen ere maikideak orkestuko ditut, eurek emongo dabe asko azalpen hobiak, sakonauak eta hobeto landuta. Ismael Manterola, bela Unibertsitateko irakaslia, arte ederretakoa, eta Alesekin batera, hemen Koldo Mitxelenan erakutsiko dan erakusketako komisarioak edo komisarioak. Lourdes Otaegi eta Mari Jose Olaziregi, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasliak bixak bebai, gai hontan adituak eta etxe honen aspaldiko lagunak, laurak be, bezalako hainbat proiektuta bebai, lan ederra, sakona, ondixa eta zintzua indutelako. Beste barik, lau lagun dauz, ez dakit zein hasiko dan, Mari Jose. Hasiko naiz, bai. Beraz, eskerrik asko. Bueno, egun on denoi eta eskerrik asko, etortzeagatik eta dei honi erantzuteagatik, eskerrik asko Tellori Andreari aurkezpenagatik eta etortzeagatik ere bai, eta eskaintzen digun babesagatik, besteak beste aurkeztuko dugunaren zati bat, parte bat, ekitaldi bat, Koldo Mitxelena kulturuneak babestutakoa delako. Esango dizuet gutxi gora bera, ordu erdi iraungo du honek, nahi dugu labur egin, euskaraz eta gaztelaniaz, eta nola antolatuko dugun kontua. Bueno, nik aurkezpenak egingo ditut eta kongresuaren lehenengo eguna eta helburuak azalduko ditut. Lourdes Otaegi Andreak, nirekin batera kongresuaren zuzendari akademikoa denak, hitz egingo digu bigarren egunaz, hau da Joan Mari Torrealdairi egingo zaion omenaldiaz eta kongresuaren bigarren eguneko hitzaldiez, eta gero Ismael Manterola eta Alex Gurrutxaga esplikatuko digute hemen Koldo Mitxelena kulturunean ekainaren 20tik irekiko den erakusketaren nolabaiteko xehetasunak aurkeztuko dizkigute. Lehenengo euskeraz egingo dugu, eta deno gaztelaniaz, eta dosierrean daukazute dena ondo zehaztua. Bueno, labur esateko, zentsura eta literatura memoria eztabaidatuak izeneko kongresua aurkeztera gatoz, ekainaren 21 eta 22an egingo da, Donostiako Miramar jauregian, eta gai zentralak literatura eta zentsura izango badira ere ez dira bakarrak izango beste arte adierazpidetan zentsurak ze ezaugarri izan dituen hitz egingo dugulako. Zentsuraz ari garenean, definizio oso xume bat eman beharko bagenu, ulergarria eta pragmatikoek ematen dutena, esaten da, zentsuratu egiten duela arrazoi ideologikoengatik, norbaitek beste bati zerbait adieraztea, zer nahi modutan oztopatzen duenean. Beraz, zentsurak ideologiarekin du zerikusia, eta du zerikusia ideologiaren eta boterearen nolabaiteko jerarkizazio batekin. Zentsuratzen du boterea duenak. Badira beste adituak, zentsura estrukturalaz hitz egiten dutenaz, hau da, askotaz ere sutilagoa denaz eta gizartean beste arlotan banatua edo sakabanatua dagoenaz, Bourdieu bezalako soziologoak, baina guk hemen kongresuan batez ere helduko diogu garai frankistako zentsurari, baina ez bakarrik honi, baizik frankismo osteko nolabaiteko zentsurari ere saiatuko gara heltzen, batez ere bere itzala antzematen, eta nolabaiteko estrategiak, ze estrategiak erabiltzen dituen zentsura honek, adierazten. Oso puri-purian dagoen gaia da, gaur egunean ere zentsuraz asko hitz egiten da, aste honetan azkeneko adibideak kantagintzan ezaguna den
kide batek jasandakoari buruz. Beraz, gure kongresuak ikerketa akademikoak adierazi nahi ditu honi buruz. Antolatzailea, kongresuaren antolatzailea gure ikertaldea da, ikerketa taldea. Euskal Herriko Unibertsitatean lanean dihardugu 12 personak osatzen dugu ikertaldea, eta ikertaldearen izena memoria historikoa, literatura iberiarretan izenekoa da. Beraz, gure zeregina edo gure lana hauxe izango litzateke labur esan da. Hau da, gatazka historiko desberdinen errepresentazioak adierazpide artistikoetan nola eman diren, zein helburuz eman diren eta zein edaduraz eman diren aztertzea. Ikerketa talde kontsolidatua da eta 2011an edo sortzen da, 2013tik ari gara lanean. Kongresua, zergatik antolatu nahi izan dugu kongresua zentsurari buruz, ez bakarrik funtsezko gaia dalako eta oso bizirik dagoen gaia dalako, akademikoki aspaldian urteak dira, mota honetako kongresu edo bilkura zientifiko bat egiten ez dana. Hori kontuan hartuz eta gure taldearen nolakotasuna kontuan hartuz, lehenengo eguna iberiar ikasketei dedikatu edo eman diegu. Hau da, honek esan nahi du, Penintsula Iberiarreko beste nazionalitateetako, kulturetako zentsura aztertuko dugula, dela zentsura katalan esparruan, dela galiziar esparruan, dela euskal esparruan, eta dela gaztelaniaz mintzo den, edo gaztelaniaz sortzen duen esparruan. Beraz, edukiko ditugun adituak, nazioarteko eta Euskal Herriko adituak izango dira, eta guztira 25 personak aditu bezala hartuko dute parte kongresu honetan. Lehenengo eguneko saioa oso labur aipatzeko da Berta Muñoz Kaliz adituak Madrideko Unibertsitate Autonomoko irakasleak hasiko du eguna, bera aditu handia da, zentsura kontuetan, teatroa bereziki aztertu du, eta esplikatuko digu eta azalduko digu zertan den kontua gaur egunean. Hau da, zentsurari buruzko ikerketa akademikoak zeintzu diran, ze emaitza interesgarri eman dituen, zeintzu diran nolabaiteko erronkak eta historiografikoki ere non dauden nolabaiteko etorkizuneko zereginak. Egun hortan, 21 bertan, jarraituko dugu zentsura jasandako 3 autore funtsezkoren lana ikertuz. Max Haup, Alfonso Sastre eta Federico García Lorca idazle ezagunen zentsura izango da hizpide. Dosierren esplikatu dizuegu bakoitzari buruzko nolabaiteko xehetasuna Max Haubek Errepublikako gobernuakin izan zuen zeregin diplomatikoa, Picassoren Gernika erosketa gestionatzeko, eta nola pairatu zuen eta ze lan idatzi zituen bereziki antzerki eta poemak ere baditu noski, eta zentsura nola pairatu zuen ez bakarrik bere biografian, hau da, atzerriratzeak eta pairatu zituen, baizik bere obran nora islatzen den hau. Dietarioa aipatzen dugu, La Gallina Ciega edo Diario de Delfa, besteak beste. Haren lanean 2 aditu handi etorriko zaizkigu, Joan Oleza eta bestea Xavier Lluc Prats, Valentziako Unibertsitateko irakasleak. Beste autore bat, eta gertuagokoa duguna, esan beharrik ez dago, Alfonso Sastre da. Eta Alfonso Sastreren lanaz hitz egingo du hain zuzen bere obrari buruz, 3 argitaletxeak argitara eman zuen liburu hau, egilea da Paula Martínez Michel irakaslea, Frantziako Unibertsitateko irakaslea, Turren dago uste dut, ez? Turren dago, Lourdes? Turren, bai. Eta Censura y represión intelectual en la España franquista, el caso de Alfonso Sastre, liburuaren egilea etorriko zaigu, eta benetan bere liburuan ematen ditu hainbat datu jakingarri emango dizkigu, eta Alfonso Sastreren obraren nolabaiteko birpasa oso interesgarria egingo digu, adibidez, Eskuadra hacia la muerte, 52ko obra hori nola estrenatu zen, baimena eukizuen estrenatzeko, eta 3 egunetara nola zentsuratua izateagatik retiratu zuten, noiz hasten dan Alfonso Sastreren obra, bereziki obra konkretu honekin. Nolabaiteko argitara emateko mugak, ze estrategia erabiltzen dituen ezabaketak,
anakloniak kokatzea, bere obran aldaketak, izenen aldaketak, bueno, benetan nahiko liburu interesgarria da, zinez eta horretaz arituko da. Hirugarren autorea, azterkizun izango dana dudarik gabe, Federico García Lorca handia dugu, eta hemen etorriko zaizkigun irakasleak, bat Valentziatik dator, Francisco José López Alonso eta bestea, Universidad La Platatik, Argentinatik, Raquel Makiuki, bai? Bere Lorcaren liburuen edizioek izandako berezitasunak izango dituzte aipagai, bai? Eta baita ere, besteak, José López Alonsok aztertuko du Juan Gabriel Vázquez, idazle kolombiarraren Las Reputaciones delako eleberriaren kasua. Hauen jarraian, eukiko ditugu ordezkariak Galiziatik, Kataluniatik, eta esparru, gaztelaniaz mintzo den esparrutik, eta hauek Galizian, Katalunian eta hainbat idazle pla izango da segurazki aipatuetako bat, ze estrategia erabili zituzten zentsura nolabait saiesteko. Euskal kasuan, interesgarria azpimarratzea Lourdes Otaegi irakasleak hemen ezkerretara daukadan adiskideak, genero lirikoek jasandako euskal literaturan jasandako zentsuraren eragozpenez eta hura gainditzeko garaturiko kodez hitz egingo du. Orduan, nik hitza emango diet orain nire lankideei, ez dakit orain jarraian konbenidan gaztelaniaz egitea edo bukaeran. Ez dugu laburpenik egin behar, danok ulertzen duzue? Hobeto, bale. Orduan, Lourdes Otaegi irakasleak du hitza. Egunon, MHLI izeneko ikerketa taldeko kide bezala eta Marijorekin udako ikastaro honen zuzendari bezala, bigarren eguneko programa edo pixka bat edukiak aurkeztera noa. Bigarren eguna izen nagusi baten itzalpean abiatuko da, eta haren ospe eta omenaldi ekitaldi bat izango da lehenengo egunari hasiera emango diona. Juan Mari Torrealdai, ikerleak euskal literaturan aurkezpenik ez du behar, izan ere euskal literatur sistemaren deskripzioan diardu azkeneko ia 40 urte hauetan lan funtsezkoak, euskal sistema literarioaren ezagutzarako funtsezkoak diren ikerlanak eskaini dizkigularik. Lehenengoa euskal idazleak gaur eta handiko 20 urtetara euskal kultura gaur liburu oinarrizkoak. Euskal literaturaren irakasle garen guztiok beharrezko dugun iturri bat dira, bi liburu horiek, eta horiekin batera urtez urte euskal liburugintzak izan duen ibilbidearen deskripzio xe eta metodologikoa eskaini digulako. Horregatik, bere lanen artean euskal liburugintzaren inguruko lanek hartzen dute edo dute presentziarik gehiena. Jendeak gehienik ezagutzen duen alderdia hori da. Izan ere, bere profesioz soziologoa izanik, horren arloko, hildo horretako metodologia akademikoak erabili izan ditu bere lanak ikertzeko. Baina lan horren deskripzioan dudarik gabe euskal liburugintza deskribatzen duenak neurri batean edo bestean eslatzen du euskarak berak izan duen ibilbidea, bizitza soziala eta kulturala, eta euskararen bizitzaren historia sozial hori egiten duelarik, dudarik gabe oso nabarmena izan zaio berari, euskarak bizi izan dituen erasuak, bizi izan dituen mugak eta zentsurak. Euskarari berari mendetatik ona datorkion erasoaren gaia izan da dudarik gabe bere lanaren bigarren alderdirik ezagunena. El libro negro del euskara izeneko liburuak dudarik gabe deskripzio horretan euskararen eragozpenen, bizitza zailtasunen deskripzioan urrats garrantzitsuak eman ditu eta hildo horrek duela gutxi argitaratu duen El asalto al euskera liburuarekin jarraipena du. Hirugarren hildo bat du bere ikerketak, esango genuke bere ibilbide akademikoan garapenik gehiena duena, eta da hain zuzen ere euskal literaturak edo euskal kulturak bizi izandako zentsurari buruzko lanak.
Arlo horretan guretzat aditurik nagusiena da. Euskal kulturak bizi izandako zentsura eta represio aldiak eta ongi ezagutzeko bere lanetara jo beharra da. Berak esango genuke gaiaren alderdi bat baino gehiago landu izan dituela, baina bereziki esparru deskriptiboan hartu izan duen aldia frankismoaren aldia izan da. Hau da, 1936-tik 1983 arteko epe horretan represio linguistikoak eta represio kultural zentsurak izandako bi alderdiak batera eman izan direla euskal kulturan esaten du, eta ez dagoela bata bestetik bereizterik. Hau da, euskal gaiaz diharduten tekstuak, naiz euskeraz, naiz erderazkoak aztertu ditu. Horregatik, bere lanetan, 1888ko belaunaldiko idazleak, Unamuno bezalakoak edo Baroja bezalakoak, aztertu izan ditu, baina aztertu ditu baita ere frankismoaren aroan gaztelaniaz idatziz euskal gaiari nolabaiteko presentzia ematen zioten idazleak, ala Gabriel Zelaya edo Blas de Otero bezalako idazleak aztertu ditu. Zer esanik ez, dudarik gabe, euskal idazleen ikerle bihurtzen dela zentsuraren alderdi honetan, bere periodizazioaren finkatzaile nagusi bezala hartzen dugula, eta harren ondotik egin diran lanek beti hartu izan dutela abia puntua, berak, bere tesi doktoralean egindako ikerketa. Hau da, euskal literaturaren inguruan, Alcalá de Henarezen dauden zentsura fitxetatik abiatzen den estudio hori. Beraz, la censura de Franco y los escritores vascos del 98 da bere libururik ezagunenetako bat, eta hor ikusi genitzake esaten dudan bezala belaunaldi horri dagozkionak, baina baditu artikuluak, esan dudan bezala Zelaiari buruzkoak edo Oterori buruzkoak. Giza berean, berriki 2014an egin du Gabriel Arestiri buruzko beste estudio bat, eta beti abia puntutzat duelarik Alcalá de Henareseko artxibategian aurkitzen dituen informeak, ez da, irakurle edo zensoren informeak. Hildo hori berak ireki duelarik eta berak sortu duen ikerketa esparru horrek jarraipena izatea izan da gure ikerketa proiektuaren azken egitasmo nagusia. Hildo horretatik beraz, bigarren egunean, gure biltzarraren bigarren egunean egingo dugun saio horretan, hitz egingo duten 7 adituek nolabaiteko omenaldi bat eta nolako jarraipen bat eskaini nahi diote Torrealdaik egindako lan horri. Horrela, lehenengo hizlari izango dugu, ezkerretara dudan Ismael Manterolak artearen munduan zentsurak izandako jokabidea eta erakutsiko duelarik. Bigarrenik hitz egingo du Mikel Aierbek, zentsura irakurketek Jon Mirande bezalako idazleak edo Ramon Saizar Vitoriaren lehenengo 2 nobelek jasandako edo izandako irakurketak aztertuko dituelarik. Hirugarrenik Idoia Gereñu ikerleak antzerkigintzan euskal antzerkigintzan zentsurak izandako eragina. Laugarrenik hitz egingo du Beñat Sarasolak eta kasu bitxi bezala aztertuko du Orixeren euskaldunakek izandako 3 informe ezberdinetan liburua irakurtzeko era ezberdinak erakusten dituelarik. 5. hitz egingo du Amaia Elizaldek, Jon Mirandek eta zentsurak izandako hartu eman horretan ikerketaren alderdi teorikoari helduko diolarik. Alegia, zentsurari buruzko ikuspegi teoriko berritzaileak sumatu beharra edo aurkitu beharraz jardungo duelarik. 6. hitz egingo du Miren Ibarluzeak, itzulpengintzak eta zentsurak dituzten bide gurutzen iradokitzaile, eta saioa itxiko du Ana Gandara irakasleak zentsuraren aurreko erresistentzia kulturalaz jardungo duelarik Mikel Laboa bezalako ikerleak eta kontutan harturik. Beraz, hauxe izango da, 7 saio
hasiera bat omenaldi gisa egingo zaiona Juan Mari Torrealdairi, eta lehenengo omenaldi horretan solasaldi bat izango dugu berarekin, eta ondoren Andres Urrutia euskaltzain buruak egingo dio orezko eskaintza. Hori da. Oso ondo, Lourdes, eskerrik asko. Ismael edo, Alex hitz egingo du lehenengo, Alex Gurrutxaga eta Ismael ditugu hemen Koldo Mitxelena kulturune honetan irekiko den erakusketaren bi komisarioak. Zure daitza. Bai, eskerrik asko, egunon eta eskerrik asko tortzeagatik. Kontu orokor batzuekin hasiko naiz ni, esan bezala, Marijok esan bezala, erakusketari buruzko kontu orokor pare bat, eta hitz emango diot Ismaeli alderdi teknikoagoak edo jorra ditzan, eta jakina galderari bazen dute, bueno, esan gabe doa, bukaeran edo zer erantzungo dugula. Erakusketa dator kongresu hori osatzera edo osagarri gisa dator planteatua, ze guretzat MHL ikertalderentzat bada importantea, guk egindako ikerketak eta bilaketak eta guk eukitzen ditugun eztabaida horiek eta denarako aurkikuntzak gizarteratzea baita eta zetoki egokiagoa udako ikastaro, udako kongresua osatzeko Koldo Mitxelenako erakusketa bat baino. Talde hortatik beraz Koldo Mitxelenari ere eskerrak eta babesagatik eta laguntzagatik eta elkarlanagatik ederki delako. Debekatuak, baina ez ahaztuak izenak bi elementu batzen ditu. Debekatuak alde batetik, evidenteki, zentsurari egiten dio referentziaz, baina aldi berean markatu nahi genuen ez ahaztuak ikerketak eta gure lanak, gure lan alitzatekelako eta Torrealdai bezalako ikertzailean dien lan alitzatekelako, hain zuzen kontrako indar hori ez ahaztea eta memoria egitea eta bilatzea eta jarraitzea lanean. Ekainaren 20an, hain zuzen, nazioarteko biltzarraren bezperan irekiko da, Koldo Mitxelenaren lehen solairuan, eraikin honen lehen solairuan irekiko da erakusketa. Helburu nagusia da zentsurak euskal kulturgintzan izan duen eraginaren erretratu edo argazki orokor bat osatzea. Helburua ez da zentsuraren mekanismoen argazki exhaustibo bat edo erabateko detaile pilo batekin egitea ez litzake posible, baina bai behintzat minutu gutxian bisitariak jaso ahal izatea zentsura instituzionalen mekanismoen berri eta mekanismoiek euskal kulturgintzan izan duten eraginaren berri. Orduan, bi hildo edo uztartuko lituzke erakusketak, alde batetik esan bezala, mekanismoen irudi orokor bat, zentsura instituzionalaren irudi orokor bat, nola funtzionatzen du zentsurak, edo nola funtzionatu du Espainia, 20. Espainia garaikidean, nola funtzionatu du, ze mekanismo eduki ditu, ze baliabide, eta bigarren hildoa izango litzateke, mekanismoiek izan duten eragina ikustaraztea, hainbat obratan, eraskotako obratan, detaile gehiago Ismaelek emango du. Orduan, biztan da, erakusketak uztartu behar dituela azalpen teoriko edo historiko minimo batzuk, ahalik eta garbien jasotzeko, bilakabide hori, eta gero askotariko lekukotzak, kasuak, kasu bitxiak, ezain bitxiak, eta erakusketa printzipioz publiko zabalarentzat pentsatua da, baina horrek ez du esan nahi, bestelako ikertzaileentzat, edo bilatzailentzat, ikasleentzat, gauza interesgarriak egongo ez direnik. Eta horrekin batera, nahiko genuke baita azaleratu, eta horrela kinu egiten diogu baita kongresuari, baita hainbat ikertzaileek egindako lanak, orduan Torrealdairen izena agertuko zaigu erakusketan, eta beste hainbat ikertzaileek egindako ekarpenak eta agertuko dira han eta hemen. Esan bezala Ismaelek emango ditu alderdi tekniko batzuen berri gehiago, baina utzi dazu aipamen historiko pare bat egiten zentsuraren mekanismo horiei buruz. Esan dut, bi hildo azaleratuko dituela erakusketak, hildo balitzateke mekanismoena, eta hor erakusketak batez ere bi garai historiko hartuko ditu kontuan. Frankismo garaia eta transizioa. Behar bada ez da oso zehatza, baina denok ulertzen dugu bi terminoietan. Frankismo garaia eta transizio aldia. Frankismo garaia hainbat aldaketa gertatzen dira, hainbat lege daude, zentsura arautzen dutenak, aldatzen dienak. Tartean sortzen da, esate baterako 1951an informazioni turismo deituko zen ministerio bat, baina batez ere zentsura instituzionalaren organo nagusia izango zena. Eta badaude hainbat ministro, hainbat lege desberdin, eta
arautuko dutenak zentsura instituzionalari eta jakina zuzenean eragingo diotenak kulturgintzari. Eta transizioa ere bai, behar bada hori inori harrigarria gertadakioke, zergatik transizioa? Ikertzaileek ongi frogatu dutenez eta datuek ere hala diote, badakigu zentsura etzela desagertu transizioan. Jose Andres de Pelasek esaten du, boterea dagoen tokian zentsura badagoela, beraz, ez da bakarrik transizioan irauntzuela, gerora ere, Mari Josek esan duen bezala, ezaguna ditugu zentsura kasuak. Baina transizioan, biztan da, zentsura frankistaren mekanismoak bizirik jarraitzen duela. Eta horri buruzko datuak badauzkagu, eta erakusketak nola edo hala hori ere azaleratu nahi luke. Orduan, ibilbide historiko taldakor hori. Eta esan bezala, bigarren hildoak, hori guztia saiatuko gara lekukotzen, erakusten, hainbat eta hainbat kasutan, askotariko kasuetan, hainbat disiplinakotan. Eta kontu hiek zerbait gehiago sakontzeko emango diot hitza nire kide Ismael Menterolari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Niko tekniko eta xetasun batzuek emango dizkizuet, labur, pentsatzen dut. Erakusketa liburutegian bertan, egongo da, liburutegiaren erdian, eta alde horretatik simboliko xamarra iruditu zaku, eta oso egokila iruditu zaku, zentsurari buruzko erakusketa liburutegi batian antolatzea, ez da? Eta gaina horrekin batea Koldo Mitxelenako funtzen barruan Sartre, Forest eta Lete Iriondo funtzak daudelako eta horiek aukera ezin hobea eskaintzen dituelako zentsurari buruz hitz egiteko. Beraz, helburu orokorrak aipatu ditu Alesek, baino egia da guretzat oso interesgarria da zentsurari buruzko erakusketa hau Koldo Mitxelenan aterpetzia. Helburu orokorrak, Alesek aipatu ditu, zentsuraren indarra eta konplexutasuna, honen eragina kulturaren esparru guztietan, eta horregatik materialak ere, erakutziko ditugun materialak ere askotarikoak izango dira, asko zentratuko gea literatur materialetan, zentsura txostenetan, beraz dokumentala izango da neurri handi batean, baina baita ere, beste elemento batzuek erabiliko ditxeu, edo aleinak inditxeu arte plastikoetara ere pixkat zabaltzeko, eta alde horretatik ere reproduzio batzuek egongoia kuadro batzuenak, eta orokorrian hala ere erakusketak eukiko ditu bi oinarri, eta izango dira panelak eta vitrinak, edo paneleketan eta vitrinetan oinarrituko da erakusketa hau. Gune ezberdinetan antolatuta egongo da, panel bakoitzak emango dio antolaketa edo ordena erakusketa honi, eta hasiera izango da, gutxi gora bera, gauza orokorra, kontu orokorrei buruzko panel bat izango da eta vitrinak izango dira, eta hori oinarrituko da legeetan, lege batzuek egontzian frankismoan eta post-frankismoan zentsuraren inguruan, eta hori da aurrenengo gunean aztertuko deuna. Bigarren gunea, niretzat interes berezia daukana da zerren atzetik zebilen zentsura, ezta? Eta hor aztertuko ditxeu Elizaren rola, adibidez, dudigabe zentsuraren kolaboratzaile estuenetako bat Eliza katolikoa izan zen garai hartan, baita armada, baita mugimendu nazionalaren oinarrizko idearioa, estatuaren batasuna, eta gutxi gora bera gaur egun bezala, eta horren hori erakusteko, nik usten dut materialen artean egongo diala, gauza oso ezberdinak, txostenak, hoja parrokialak, okrespana, bat edo beste, adibidez, leteri zensuratutako antzerki obra batean sartu behar zituen bertsoak zentsuraztu zizkioten, eta kasualidadez txirritarenak eta errotarenak eta zian, oso aspaldiko gauzak zian, baino zentsura jasantzuten, ezta? Beste gune interesgarri bat eta indartzu bat izango da transizioa zentsura da, edo transizioko zentsuraren, hobeto esan da. Dano dakiu zentsura etzala desagertu frankismoarekin, jarraipena izan zuen, eta
Torrealdaik oso ondo ikertuta azaldu du, eta erakusketan ere tartea egingo diogu horri. Urrengo gunea eskaini diogu kasu konkreto batzuei, eta kasu konkretuagoak izango dira Gabriel Aresti eta Alfonso Sastre, bi autore bai poesia aldetik, bai antzerkigintzaren aldetik oso zentsura era gogor batean jasan zutenak, pixkat antzerki gile madarikatu moduan edo deskribatu izan da Sastre, o Crespana, eta gaina bere funtsa Koldo Mitxelenan gordeta egoteak, nik usten dut asko lagundu duela atal honetan, ez? Oso gauza bereziak daude Sastre funtzaren barruan, adibidez zensoren informeak, zentsura nola Sastrei onartzen zizkieten bere kalidade literarioak, baino hala ere zentsuratu egiten zutela. Beste autorea Gabriel Aresti izango da, Torrealdaik ere ikertu duen autore bat, harreman komplikatuak izan zuen zentsurarekin, adibidez, Harri eta Herri liburuak zentsura problemia gabe pasasun, baino gerora, zentsura jasantzun eta kontutan izan behar deu, 1984 urtera arte, Arestiren obra osoak etzuela argia ikusi, ezta? Beste muturrean egongo litzateke beste Arestiren beste liburu bat, Euskal Harria, Ibarrolaren grabatuakin argitaratu zana eta jasantzuna bai zentsura Arestiren poesiak eta bai Ibarrolaren grabatuak. Eta, hori pixkat azaltzeko, zentsura kasu hauek, material ezberdinak jarriko ditxeu, lehen aipatu bezala, eta tartean Alcalá de Henaresentik hartutako zentzuren informeak, txostenak eta nik usten dut oinarri izango dira horretarako, ezta? Beste adibide batzuek ere jarriko ditxeu, ez bakarrik Sastre eta Aresti, adibidez, Jorge Oteizari egindako zentsura informeak kopia batzuek jarriko ditxeu, ejercicios espirituales en un túnel, ezin izan zuen argitaratu 1978an, Jonas Pillagaren kasua, hor pixkat ikusteko baita ere materialen ezberdintasuna, Xenpelar dokumentazio zentroaren kolaborazioa eukideu, bertso paperetan nola aurreko zentsura ezarri nahi izan, baina horren zailtasunaren inguruan ere, eta, pixkat horrekin itxiko genuke atalau, eta urrengo atala, eta pixkat panelen azkena izango litzateke zentzuren diskursoak, zentzuratutakoen diskursoak, baina baita ere zentsurari ihes egiteko asmatzen zian diskursoak, ezta? Eta hor hartu deu kaso konkreto bat, eta da Hartzeren poema txori txikiaren inguruan, eta pixkat ikusteko nola egileek zentsurai ihes egiteko asmatu behar zituzten izugarrizko ziarbideak. Eta amaitzeko dokumentazio gune bat jarriko deu, liburutegi batian egongo da erakusketa, beraz, liburutegi honetan dauden zentsurari buruzko materialak jartzeko asmoa dakau, bai liburu ezberdinak zentsuraren inguruan, edo argitaratu dian liburu ezberdinak zentsuraren inguruan, zentsuratutako liburuak, zentsuratutako eta pasatako liburuak, eta gero baita ere filmak. Mediatekan edo ikusgai jarriko ditugunak. Utziko jazu, gauza bat esatea aztu zait, Mari Jose, baimena ematen, eskerrik asko. Ez ditugu esan bi gauza, batetik kongresuan matrikula egiteko aukera dagoela eta egiten dela online, udako ikastaroen plataforman, oso erresa da, kongresuaren izena sakatu eta ateratzen da, matrikula inprimakia, eta gero bigarren kontu oso importante bat, 2 egunetan dago antolatua kongresua. Lehenengo eguna izango da osorik gaztelaniaz, eta bigarren eguna osorik euskaraz. Honek esan nahi du, matrikulatuek matrikula daitezkela osorik kongresu guztian, edo atalka, lehenengoa ala bigarrena hautatuz eta prezioare erdila da. Hori batetik. Eta gero bukatzeko igual, oso ondo esplikatu dute kideek, omenaldiaren harira, egingo diogun omenaldia Torrealdairi eta Lurdesek bikain esplikatu du. Da omenaldi sentituan, esan,
pompa gutxi, baina bere testuen irakurketan oinarritzen den omenaldi bada, bere lanaren jarraipenean. Eta hori da taldea egiten ari dana. Irakurri eginda dagoena, ikertu eta pixka bat jarraitu. Hau bakarrik, matrikularena bereziki nahi nuen azpimarratu. Galderarik badago edo zalantzarik, ez dakit, pentsatzen dut banatu dizuetela programa. Programa bere kartelarekin eta gero daukazute detailatua 25 izlarien zertaz hitz egingo duten izenburuak, beraien mintzaldienak, pentsatzen dut hau dena jaso duzuela, bai. Orduan hor, begiratu nahi badituzue izenburu konkretuak, hortxe dauzkazue. Bueno, por una parte va a seleccionar una serie de focos sobre determinados autores que han padecido la acción de la represión censural de una forma especial, ¿no? Creo que Alfonso Sastre puede ser un caso bien notorio. Contar con la profesora Moreno Paula Martínez Michel para este acto pues es fundamental. Es una especialista hablando de un tema en el que, bueno, un autor bien conocido padeció la censura. Lo mismo va a suceder sobre la obra de Max Schaub, personaje muy bien conocido en el nivel intelectual, pero quizás no tan popularmente, tan cercano para nosotros. Y sin embargo, en el tema del exilio y su desarrollo lírico, por ejemplo, en el nivel individual, el propio autor, cómo percibe la censura, es un autor central en la literatura española. Hablar, por ejemplo, de García Lorca, por ejemplo, creo que también es muy importante, porque García Lorca se siguió leyendo y se siguió publicando a lo largo del franquismo, pero un poco, digamos que moderado, matizado. El estudio de cómo se matiza a Federico García Lorca a lo largo del franquismo es el objetivo. Yo completaría igual diciendo que sobre la censura hemos oído hablar todos y todos sabemos casos concretos, nombres, los que ha citado Lourdes, pero no se conocen los mecanismos y no se ha socializado suficientemente la investigación rigurosa que se ha hecho sobre la censura y que se continúa haciendo. Lo que llama la atención muchísimo, y es una cuestión que nos planteamos cuando organizamos o decidimos organizar este congreso, es lo poco popular que es el tema. Es decir, a nivel académico no hay tantos congresos, ni se han realizado tantos congresos sobre la censura. Y luego hay otra vertiente, que es no se ha socializado suficientemente todos estos mecanismos que utilizaba el aparato censor. Pero ya que ha preguntado sobre las novedades del congreso, para mí sí es absolutamente novedosas van a ser las aportaciones del segundo día. Es decir, cuando hablamos de la cultura vasca y cuando hablamos del trabajo pionero de Juan Mari Torrealday, las intervenciones que hará el grupo de investigación, los miembros del grupo de investigación, van a presentar trabajos absolutamente inéditos y novedosos respecto a la censura sufrida en diferentes ámbitos creativos del mundo vasco, sea a nivel en el mundo del arte, sea en el mundo de la literatura. Entonces, eso sí que va a ser absolutamente novedoso y la intención, de hecho, es socializar ese trabajo que estamos haciendo académica para que llegue y para que surta efecto en futuros, no solo en investigadores, sino en el público en general. Sí, ahondando en ese sentido, aunque aparentemente parece que se ha investigado sobre la censura, en las artes plásticas no hay ningún estudio sobre la censura que yo conozca por ahora. En España y en el País Vasco, pues tampoco.
O sea, es un tema, o sea, no es tan popular como uno pudiera superar. Se oye en los medios de comunicación y lo estáis transmitiendo constantemente, casos y denuncias de censura ideológica reciente y demás. Pero a nivel de debate intelectual, de reflexionar sobre los mecanismos, sobre la instauración de diferentes estructuras, esa censura estructural que persiste y continúa a nivel de sociedad, no se ha reflexionado tanto sobre eso. Entonces es un tema un poco, diríamos, bueno, absolutamente interesante y fascinante para un investigador, pero tiene su parte, bueno, afectiva, diría yo, y también delicada, porque hablamos de ideología y hablamos de ideología censurada. Ese es el tema. Bueno, yo creo que algunas de las obras analizadas trascienden, cuando hablamos de traducción y demás, trascienden mucho lo que fue el periodo franquista. Y el dato que se ha aportado en esta mesa de que ya en la transición continuó el aparato censor de alguna forma y que incluso se emitieron informes de censura más allá o después de la muerte de Franco, resulta llamativo. En el caso catalán yo conozco por medio de uno de los invitados del Congreso, el profesor Xavier Pla de la Universidad de Girona, el informe censor que sufrió el propio escritor Quim Monzó en el año 82 de una de sus obras. Y Torralday, como bien ha dicho el profesor Manterola, ha estudiado. Los informes continúan hasta el año 82-83, en plena época de la transición. Entonces, bueno, es decir, sí que la idea, además, el proyecto que tiene en marcha el grupo de investigación al que pertenecemos los cuatro, es abordar el tema de la censura y su proyección hasta hoy, hasta el 2010, en sus diferentes formas. Entonces, este congreso es una primera aproximación. Es una primera aproximación. Sí, Sí, bueno, yo solamente quería puntualizar que en realidad el estudio en torno a la censura franquista se puede realizar con una metodología exacta gracias al archivo de los informes de los lectores que se conservan en Alcalá de Henares, y basándonos en estos diferentes lectores acerca de una misma obra y las diferentes lecturas hechas en periodos históricos diferentes, permiten hacer un estudio objetivo, metodológicamente serio. Otra cuestión es hablar de la censura a través de las opiniones publicadas en prensa, etcétera, etcétera. Creo que exigiría otra metodología y otro sector de estudios. Nosotros nos atenemos a una metodología y a un modo de trabajar ya establecido en el campo de la literatura. Sí, en concreto la exposición sí que tiene un último panel en el que hemos intentado que el visitante de esa exposición reflexione un poco sobre lo que ha sido la censura, pero lo que sigue siendo la censura. Y por lo tanto el último panel se iba dirigido un poco a casos que han ocurrido en los últimos años y un poco dirigido a la persona que ha visitado esa exposición para preguntarle, para que reflexione un poco, para que se pregunte a sí mismo sobre lo que es la censura, lo que ha sido la censura, si sigue existiendo, si eso que presentamos o estos casos que aparecen cada tanto en los medios de comunicación se pueden considerar censura, qué tipo de censura son, si es institucional, si es estructural, si es autocensura, si es eso sí que la exposición en un último panel sí que tendrá esa idea un poco de seguimiento un poco de lo que es la censura, no tanto histórica, sino actualmente. Es que ricasco. ¿Alguna otra pregunta, beste galderarik? ¿Alguna otra duda, alguna cuestión? Bueno, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eskerrik asko Tellería Andreari eta Koldo Mitxelenako arduradunei Arana Andreari eta bar, eta zuei. Bueno, beste bat arte. Bueno, esker. Ondo, betzat, kontenido batzuk.
ministerioan segitzen dute.